Kaixo denoi, Amelia Barkin naiz, Eskoriatzan egiten dut lan, hango fakultatean, hezkuntza fakultatean, eta nire espezialitatean nonbait da kulturarteko hezkuntza. Azkeneko hilabeteotan egon naiz Arizmendi ikastolan saio batzuk ematen, hemengo irakasleekin, eta ikastaro honek eman digu aukera kulturarteko hezkuntzarekin lotutako gaiak lantzea. Galdera nagusia da ze gertatu den eskolan azkeneko hamarkadan etorkinen eskolatzearekin lotuta. Etorkinen eskolatzea izan da agian azkeneko hamarkadan eskolari gertatu zaion gauzarik importanteena eta horrek ondorioak ekarri dizkigu eskolara. Eta hemen saio hauetan talde bakoitzarekin, egon gara aztertzen zeintzuk aldaketa izan diren horiek, zeintzuk kezka, zeintzuk erronka sortu zaizkigun hainbat arlotan. Hasteko landu dugu hizkuntzaren gaia, zer ikusi dugun etorri berriekin, zeintzuk izan diren zailtasunak, zeintzuk izan diren gure esperientziak. Bigarrenez kulturaren gaia ere landu dugu, zeakelak dibertsifikatu dira kulturari dagokionez, eta horrek ze ondorio izan dituen eskolan. Hitz egin dugu ere jarraitutasunari buruz, alegia ze kontinuidade dagoen eskola eta familiaren artean, etorkinen kasuetan ere bai, baina ikasleekin lotuta orokorrean. Eta gai hauek jorratu ditugu heinean, gure esperientziak errepasatu ditugu eta eztabaidatu dugu gure artean. Besterik gabe, hau izan da azken asteotako esperientzia.